koba da, harrikurutzeko koba da, Oñati inguruen zehatzau, aratzau zuen dauen koba zuloa da, Gipuzkoako luzenetariko bat. Nik hemen barruen egiten duen lana, gida lanak izango zen, talde bat hartzen du, turista asteburuetan gehien bat etortzen dena, baina aztien ziere eskola umiak, jubilatu taldiek. Ikasketak ikasi ditut hemen Oñatiko institutuen, Zuazole institutuen. Nik inako ikasketak die, kirol ekintzan ero Googlean ezaketan gauen modulo bat, natur ingurumenien gida lanak. Bai bizikletaz, bai oinez eta zaldiz. Eta horren barruen beste asignatura batzu, enpresa bat ezela montau, lagunen artien erlazioek, talde dinamikak. Nik inako moduluei esker, nire lanak ero topo doten lana guztoko da. Bi aukera dagotzu, baiara honetan, ero itxen dozu lan fabrika baten, ero zerbitzuan. Eta, nik aukera injot zerbitzuan, ero izango zana, eta gainera natur ingurumenean. Nire guztoko dan zerbaiten. Ni ikasketa hauek gomendako ditun orokorrien mendixa eta natur ingurumena guztoko dokon edozeini. Ez da olako, ez da oso sakrifikaua behitxie eta pozgarria. Nik inako modulua bihitzetan izango dauen oso ona dela eta oso probetxosua bizitzarako. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.